Abenduaren 26tik Huerta de Peraltako langileria greban dago. 4 pertsonen kaleratzea izan zen arrazoi nagusia, baina lan baldintza duinen aldarrikapenek ere bere lekua izan dute mobilizazioetan. Gaur ura komentatuko dugu Imanol Karrerarekin, LAB sindikatuko bozeramailea Nafarroan. Arratsaldeon. Arratsaldeon. Eta ongi etorri. Mila esker. Orduan 16. eguna gaur greba mugagabe batetan. Bai, langileak 16. egunean daude, eta egia da, esan dezakegu borroka honek kriston oihartzuna izaten ari dela Nafarroan, gizartean, eta ikusten ari gara nola gatazka hartu duela zentralitate bat, eta langileen aldarrikapenak erdigunean jarri direla, eta hori oso berri ona da eta aipatu beharrekoa. LAB sindikatutik zatoz, izan ere hor langileria komitearen barne 9 kidetatik 6 LABen parte direla. Bai, guk enpresa honetan gertatu dena azpimarratu nahi dugu, no? Enpresa honetan kriston prekarietatea zegoen, prekarietate handia, esplotazio ere, handi batean, eta aipatzen genuna zen 13 orduko lanaldiak egiten zirela, oporrak izateko eskubiderik ez zegoela enpresa horretan, eta lan hitzarmena orokorrean ez zen aplikatzen. Horren aurrean langileek ardura hartu zuten, ikusten zuten beharrezkoa zela antolatzea, LABen gana etorri ziren, antolatu ziren, hauteskunde sindikalak egin ziren, eta arrakasta handia izan zuten. Zuke aipatu duzun moduan, 9etatik 6 delegatu atera zituen LABek, eta horren ondorioz esan dezakegu lan baldintzei dagokienez hobekuntza batzuk ekarri genituela enpresara, Horren ondorioz, enpresak mendekua erabili du hilabete hauetan, kaleratzeak egin ditu, eta horren ondorioz ikusi duguna da, beharrezkoa zela gatazka bat mahaiaren gainean jartzea, esatea onartezina dela enpresak hartutako bidea, mendekua gatazkak sortzen du, eta hor daude langileak borrokatzen eta greba honekin bere aldarrikapenak erdigunean jartzen. Bai, hasieran, sarreran esan dut arrazoi nagusia kanporaketak, baina dena zaku berean daude, lan baldintzak, mendekua esan duzu. 4 konkretuki izan ziren kaleraketak, 2018an zehar gertatu izan zirenak. Bai, 4 izan dira, baina guk esan duzun moduan gatazka honi dimentsio handiago bat ematen diogu, Eta gatazka honek oso baliogarria izan da sektorean gertatzen dena kalera begira proiektatzeko. Eta guk askotan esan dugu ez garela Almeriara joan behar lan esplotazioa ikusteko. Hemen Nafarroan esplotazio hori ematen dela, Orduan esan dezakegu lan baldintzen aldeko borroka bat dela hau, Gainera landa eremuan kokatzen dena, eta hori da aipatu duguna. Honen ondorioz, borroka hau ispilu bat izango da beste langileentzat, beraiek ere ikusteko borrokatu behar dugula gure lan baldintza eta bizi duinen alde, eta hori dela bidea. Orduan nik uste dut hori klabea izaten ari dela borroka honetan ikusteko zenolako dimentsioa duen gai honek, Eta nik uste dut Nafarroako gizarteak hartu behar duela ere ardura bat honekin, Guk beti esaten dugu produktu on bat dugula,
eta gure produktuak oso onak direla, piperrak eta bar, baina prekarietatean oinarritzen direla. Eta horrekin apuntu behar dugu, ez? Kalitatezko produktuak behar ditugu, bai, baina lan baldintzea honean oinarrituta. Eta nik uste dut Nafarroako gizarteak baduela erronka hori, ez? Izan ere, asteleheneko mobilizazioan EHN sindikatuko banderak ere ikusten ziren. Bai, borroka hau eredugarria izaten ari da. Nik uste dut alde batetik aipatutakoa, ez? Ispilu bat da beste langileentzat, baina gero beste alde batetik konektatu duelako gizartearekin. Eta beste edo sindikalgintzan normalean ematen diren parametro batzuk gainditu dituelako, ez? Eta hor dago beste sindikatuen presentzia. Guretzat oso garrantzitsua da jasotako elkartasuna, nazioartetik eta Euskal Herritik ere, eta gero esaten duzune, inkluso enek egin duen irakurketa balioan jarri behar dugu, ez? Osea, landa eremuan baldintza honak behar dira, horrekin guztiok irabazten dugulako, ez? Orduan, klabe hori oso garrantzitsua da sektore honi, etorkizunari begira irtenbide on bat emateko. Eta enpresak zer dio, nola justifikatu ditu kanporaketak adibidez? Enpresak errelatu faltsu bat erabiltzen du, ez? Eta gu horrekin kezkatua gaude eta gu horren aurrean gure giak esaten ditugu, ez? Enpresak esaten du kaleratutako langile guztiak justifikatuak daudela, hau da, argudio objektiboak daudela horren atzean, eta gu horren aurrean esaten dugu ez dela egia. Zergatik? Epaiek horrela esaten dutelako. Eta ja bi kaleratutakoen epaiak eman dira eta langileen aldekoak izan dira. Epaiek esaten dutena da kaleratze guztiak inprozedenteak direla, bi kaleratze horiek inprozedenteak direla, eta ez dagoela arrazoi objektibo bat horren atzean. Guk esaten dugu frogatuta dagoela orduan enpresaren mendekua. Berdin diruarekin, orain arte ospatu diren epaiketa guztietan gure aldeko ebazpenak izan ditu. Eta ebazpena horiek esaten dute lan hitzarmena ez dela ondo aplikatu eta langilei diru bat zor zaiela, orduan enpresak ordaindu behar du. Eta guk esaten dugu hori frogatuta dugula eta dokumentazioan dagoela, enpresak horren aurrean ez dakit zerbait duen edo ez. Orduan hori da enpresaren jarrera, enpresak esaten duena eta gainera gu salatzen dugu enpresatik jasotako erantzuna. Ze guk jarri genuen mahaiaren gainean akordio baterako proposamen bat eta enpresak horren aurrean ezetz borobila eman digu. Eta guk esaten duguna da hori ez dela oso ona, enpresak jarrera horrekin gatazkaren aldeko apustu bat egiten duela eta gu horrekin ez gaude ados. Guk esaten duguna da hau konpondu behar dela langileen alde. Esan duzu hori 440.000 euro zor diote langileriari. Bai, orain arte irabazi dugun diru kopurua da 25.000 euro, baina kontzeptu berdinak dira. Orduan etorkizunari begira epaiketa ezberdinetan emango diren emaitzak berdinak izango dira, hiru epaile ezberdinek gauza bera esan dutelako kontzeptu hauen inguruan. Eta gainera guk beste datu bat ematen dugu. Legeak esaten duena da, atxera begira bakarrik 4 urte aintzat hartzen direla, ez? Orduan hori da enpresak ordaindu behar duena, baina imaginazazu kentzen dugula muga hori, legalki dagoen muga hori, 4 milioi euro izango zen kantitate hori. Orduan, guk esaten ari garena, hori badugula argudio garrantzitsu bat ikusteko, hori enpresak ez zuela lan hitzarmena aplikatzen eta etorkizunari begira enpresan adostu behar direla zeintzuk diren lan baldintzak, aplikatu sektoreko lan hitzarmena, baina ez hori bakarrik, hobetu, ez, etorkizunari begira garrantzitsua da, hori langileek izatea lan baldintza duinak. Azaldu duzun moduan, zuek hori soluzio bat edo proposamen bat egin zenuten eta ezezkoa jaso zenuten. Bai, ezezkoa eta guretzat hori oso larria da.
batzutan esaten da, eske langileek greba bat konbokatzen dutenean, gatazka sortzen dute, eta guk esaten dugu, enpresak erabili dituela kaleratzeak eta erabili dituela beste tresna batzuk langileen aurka jotzeko, horren aurrean esan dugu aski da, guk hau konpondu nahi dugu, horretarako ezinbestekoa da greba bat egitea, hori antolatzea, eta horren aurrean ere akordio baten proposamen bat jarri dugu. Enpresak esan digu ezetz, eta horrekin gatazkaren aldeko apustu bat egiten du. Eta hori ez da Nafarroako gizarteak nahi duena, nik uste dut argi dagoela jendeak konponbide bat nahi duela. Eta horren aurrean ere paper bat jokatu behar du Nafarroako gobernuak. Gobernuak diru laguntza publikoa ematen dio enpresari, ia 300.000 eurokoa, eta horren truke Nafarroako gobernuak paper aktibo bat jokatu behar du gatazka hau konpontzeko. Eta hori da azken egun hauetan eskatu dioguna gobernuari. Konponbidearen aldeko apustu bat egitea, mediazio aktibo bat aktibatzea eta konponbidea bilatzea gurekin eta enpresarekin batera. Bilatutako akordioan zein zen zuen proposamena? Guk ezaten genuna zen kaleratutako langile guztiak beronartuak izan behar direla, enpresan egin behar dutela lan, eta hori da hitz egin behar dena, nola egiten den hori eta noiz, eta gero enpresari planteatu diogu diru horretatik, aipatutako 440.000 euro horietatik prest gaudela zati bat kentzeko eta langileen artean banatzeko. Hori izan da kriston urratsa akordio batera iristeko. Azkenean langileek lan egin zuten diru baten truke eta hori beraien eskubidea da, baina gu horren inguruan prest gaude hitz egiteko enpresari erraztasun batzuk emateko, eta gero esaten genion enpresari garrantzitsua zela enpresaren etorkizuna. Eta askotan enpresak esaten du gure borrokarekin enpresaren aurka jotzen dugula, guk esaten dugu kontrakoa. Lan baldintza honak jartzen baldin baditugu enpresak etorkizun positibo bat izango du aurrera begira, eta hori zaindu behar da. Lehen esan dudan moduan oso garrantzitsua da produktu ona izatea, baina gero ere jendea ondo egotea lan baldintza duinekin, eta hori da enpresari egin genion proposamena, eta horren aurrean enpresak esan zuen ezer. Esan zuen ezinezkoa zela gurekin akordio batera iristea, eta ate guztiak itxi ditu. Orduan guk borrokan jarraituko dugu, aber enpresa mugitzen den. Guk uste dugu konponbide bat bilatu behar dugula, eta hori lortu arte borrokarekin jarraituko dugu. Eta aipatu duzu, eskatzen duzuela Nafarroako gobernua tartean sartzea, eta gainera diru publikotik 300.000 euro ematen dio enpresari. Bai, hori esan diogu gobernuari, paper bat jokatu behar duela, aktiboa izango dena, eta hori da eskatzen dioguna. Gainera, gu salatu dugu gatazka honetan gobernuak hartutako erabaki batzuk. Adibidez, esan dezakegu, foruzaingoak egiten duen papera da enpresaren aldekoa. Greba eskubidea urratzen ari da enpresaren aldetik, badakigu enpresak kontratu batzuk egin dituela greban dauden langileak ordezkatzeko, badakigu ere enpresak kanpotik ekarri duela produktu batzuk, eta guk esaten duguna da, greba eskubidea defendatu behar dela oinarrizko eskubide bat, eta horren aurrean justo ematen dena da kontrakoa. Polizia foralak hartzen duen papera da enpresaren aldekoa, langileen aurkakoa, eta ikusi genituen irudi gogor batzuk nola erabili zuten biolentzia langileen aurka, eta horren ondorioz gure bi delegatu ospitalera joan ziren osauri larriekin. Orduan, guretzat hori onartezina da. Eskatu genuen Beaumonten dimisioa, ze irudi horiek onartezina dira, beste garai batekoak,
UPN eta PSN erregimenak erabiltzen zituen zuen violentzia bat erabili da langileen aurka eta hori ere salatu nahi dugu. Orduan, bueno, esaten dioguna gobernuari da, hau egin duzu eta orain bada garaia paper bat jokatzeko konponbidearen alde eta langileen alde. Enpresaren arabera, beraiek biktima batzuk dira hauteskunde kanpaina dela eta? Bai, nik uste dut hau oso interesgarria dela eta nik uste dut gatazka honekin atera dugula benetan sektorean gertatzen ari dena. Lehen aipatu dugu lan esplotazioa ematen dela landa eremuan, hemen Nafarroan, eta nik uste dut gatazka honek hori erdigunean jarri duela. Eta enpresak horren aurrean beldurra dauka eta berak erabiltzen du diskurtso faltsu bat edo diskurtso apokaliptiko bat, eta gezurretan ari da, guk esaten duguna, ez da kanpaina bat. Guk aldez aurretik lanuzte batzuk egin genituen kontu hauekin, konponbidea ematen zen, orain arte enpresak ez du inolako kasurik egin, eta azkenean hori irtenbide bakarra izan da, greba mugagabe bat antolatzea, aipatutako aldarrikapenak mahaiaren gainean jartzeko. Orduan nik uste dut enpresak ausardia izan behar duela, egiteko benetan apustu bat, sektorearen aldeko apustu bat, lan baldintza onak jarriz enpresan, eta horrek emango diola etorkizuna enpresari. Gu enpresaren aurka ez dugu ezer. Guk esaten duguna da, lan baldintza gure eskubideak bermatu behar direla. Eta gainera, guk esaten duguna da, hori egiten baldin baduzu, etorkizun handia izango duzu. Ze zure produktua salduko duzu, eta gainera esango duzu enpresan giro ona dagoela, jendea pozik dagoela eta lan baldintzak errespetatzen direla. Enpresa badu bide hori egiteke, baina horren esaten duena da, bera biktima bat dela. Guk esaten dugu hori ez, aipatutako argudiongatik, eta guk uste dugu gainera oso objektiboa dela. Orduan momentuz greba mantentzen da, eta bihar adibidez elkartasuna eguna. Bai, greba mantentzen da, guk azpimarratzen duguna da langileak oso indartsu daudela. Gainera ikasten ari gara borroka honekin. Nik uste dut langileak erakusten ari diren duintasuna oso handia dela, benetan eredugarria, beraiek esaten dutena da itxuliko direla enpresa posik eta akordio batekin, bestela ez direla itxuliko, eta nik uste dut badaudela indartsu eta borrokarako pres akordio eta konponbide bat lortu arte jarraituko dutela borrokatzen, eta hori da momentuz duguna. Eta horri begira ere esan duzuna, elkartasun egun bat antolatu dugu biharko, Iruñan, parlamentuaren aurrean, 9:00 egingo dugu burrunda bat zarata emateko eta parlamentuari gure aldarrikapenak zuzentzeko, eta gero esateko lagunak, Sindikatu Andalu de Trabajadores egongo da gurekin, Oskar Reina, beraien idazkari nagusia, eta beraiekin egingo dugu ekitaldi bat goizeko 11:00 manifestazio eta 11:30 kale jira, eta gero arratsaldean hitzaldi bat izango dugu beraiekin. Orduan nik uste dut izango dela modu bat ere borrokarekin jarraitzeko, Iruñan kokatzeko zeintzuk diren langileen aldarrikapenak, eta gero inkluso edukian sakontzeko. Seguk askotan esaten duguna da alternatiba bat dugula, eta hori da denon artean eraiki behar duguna. Nafarroan landa eremuan lan baldintzak bermatu behar ditugu, hori izan behar da gure ipar orratza, eta horri begira egin behar dugu alternatiba sendo bat sektore honetan, eragile sindikal eta politiko eta ekonomikoen artean. Orduan, horri begira egongo gara egun hauetan, eta lortzen dugun. Eta orduan, hitzordua hori etxean kontsultatzeko, zuen webgunearen bidez aurkitu dezakegu, ez? Bai, informazio guztia gure webgunean dago, eta sare sozialetan ere, gure profiletan, honen inguruko informazio guztia dago eskuran,
ikusteko, eta gero hori elkartasuna oso garrantzitsua dela, elkartasun ekonomikoa ere, elkartasun kutxa bat sortu dugu, orduan jendea animatu nahi dugu hori parte hartzeko modu batez edo bestez, hori bere elkartasuna adierazten eta bere laguntza ematen. Uste dut argi gelditu dela, Imanol. Oso ondo. Eskerrik asko gurekin egoteagatik. Zuei aukera hau emateagatik. Hurrengora arte. Vale.